Simon Lastiri deitzen naiz, uztaritzen sortu eta bizitzen naiz, Eraitzeko auzoan hain zuzen. Le Laburdea musika elkartean ari naiz, duela 20 urte musikari gisa, eta azken urteetan bizi elkartean ari naiz, ingurumena defenditzen duen elkarte horretan. Azken urteetan zabaltzen ari dira ideia kezkagarriak, bazterketa eta zatiketa pusatzen duten ideiak, eta horren aurka uste dut importantea dela gure herrian inplikatzea gehiago elkar bizitza eta sustengatzeko. Horregatik, Pierrot Rougek ere maiten duen uztaritze bai zerrendan sartzea erabaki dut ingurumena, euskara eta elkar bizitza defendatzeko. Elduden martxoan uztaritze bai bozka.